Eusko Alderdi Jeltzalea bere estrategia saldu du, bai politikoki, ekonomia arloan ere bai, eta etorkizuna irabazteko gu daukagun dimensioa da herrietatik hasi, eskualdeta pasa, lurraldeak kontutan euki eta nazio bat eraiki. Hoi da gure proiektua, Zarautzen gaude, Zarautze herri honetako kasuan gure alternatiba Eusko Alderdi Jeltzalea izanik Imanol Asadaburu, berak aipatu bezala orain 4 urte agindutako gauzak emandako hitza bete dugu, oposizioan hasiera baten gobernuko kudeaketa hori partekatu izan nahi dan beste garai batzutan ere horre ongea, baina garbi gelditu da, eta norabide horretan azken emaitzak ikusita zein zertara aurkezten dan, garbi dago Eusko Alderdi Jeltzaleak daukala ere duela herritarren baimenarekin zarauztar guztien etorkizunaren giltza. Guk ez dugu eskatzen giltza hori hartzea herritarren baimenik gabe. Herritarrek dute hitza eta adierazi bai, zarauztarrek ara nahi baldin badute, Eusko Alderdi Jeltzalea bere personen eskutik prest dagoela Zarautz hobeago bat, Zarautz berrituago bat, etorkizuna irabaziko duen Zarautz bat eraikitzeko prest gaudela. Eskerrik asko.